Ja pixka negatu behar da bukatzea hasi beharko dugu. Espero zuentzat prestatu dugun festa hau, gau giro hau. Euraldi ez da oso ona, baina bueno, eskerrik asko hona etorri zatelako. Urrenko baten gehiago, espero jende gehiago etortzea, hobeto disfrutatzea eta beste baten ikusko gea. Eskerrik asko etortzea digan, eta beste bat arte. Thank